Bueno, pote, eta zer moduz dieta? Ba oso, gaizki. Josemaren misio hauekin bi kilo jestea baino ez dut lortu. Pote, gogorrago ekin behar diozu zure buruari. Nik handik ikasi zazu, eh? Egunero ba, kirol pixkat, janari garbia, sexua. Sexua zuk? Haizu, ba, azken aldi honetan entrenamendu saio interesgarriak izaten nahi. Aizu, eta gure egun librean, palan jolastu beharrean, zure entrenamendu saio horietako bat burutzen badugu? Bakoitza bere aldetik, eh? Ez da pentsatu ere. Frontoian erreser badugu eta hemen geratuko gara. Sekulako egurre emango dizut. Zu niri! Bai, nik zuri, zenbat apustu. Bilkono nau! Bueno, pintxo eta bote, ze. Zuen egun librean partidatxo bat, jolasteko asmokin? Bai. Eta? Zalezue aposturikin behar? Jakina, bai, nik nire alde apustu egingo dut, 20 euro. Ba, nik ere nire aldeko apustua, beste 20 euro. Primera, 20 euro eta 20 euro. Ba, sentitzen ez, baina akabo zuen egun librea. Hartu zazue pilotatxo hau, irakurri zazue bertan jartzen dona, eta bane. Pintxapote, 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 nananan, glog, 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 glog. Eta pote, bi puntu. Misio honetan diskrezio handiz jokatu behar dugu. Tolosarrek mendeetan zehar eskutuan gorde izan duten zerbait eskuratu behar didazue. Horretarako Tolosarren konfiantza irabazi beharko duzue. Asier, zoaz bar kantabrikora. Andoni, zu berriz fronton jatetxera. Sar zaitezte euren artean, eta ekarri iezadazue orain arte inork eskuratzerik izan ez duen sekretu gastronomikorik eskutuena. Tolosako babarrun errezetarik goxoena. Fronton jatetxea? Tolosako babarrunaren inguruan informazio pixka bat biltzen nabil, eta Josema Azpeitiak ona bidali nau. Ez dakit zer harreman duzu zuek Tolosako babarrunarekin? Tolosako babarrunarekin harremana dana. Oso estua, ez? Oso estua, bai, bai, oso estua, zetik angu babarrunaren gatik bizi gara. Osea, kriston babarrunak egite dituzu. Ba, bai, ala esaten du behintzat, bai, bai. Onak, ikus dezake nola prestatzen dituzuen? Bai, noski bai. Bai? Bueno, Josu, argi dago bai. Osagai nagusia Tolosako babarruna dela. Hori da. Nork ornitzen zaituzte? Bueno, ez da beti jende fijoa izaten. Albizturko baserritarren bati, edo alkizakoren bati, edo Tolosako bertako bati ere bai. Ingurukoak beti. Bai, ingurukoak, bai, bai. Eta gainontzeko osagaiak zeintzu dira? Esaten deguna sakramentoa. Bai. Bai, izaten da aza, behasengo dolkia. Behasengo dolkia. Bai, hori da. Ibarrako piparrak. Eta gero ikusiko zute baita ere tozinoa. Mozten dugun makinan, fin-finea, transparentea bezala geratzen da. Ematen du, ez da, txipiro jaren azala edo ematen du? Bai, bai, bai. Ba, hola xe geratzen da. Askotan ez da antzen baten gaina zer dan, eta eso, jende harri duta geratzen da gaina ze fin moztuta dagoen, eta... Esan beharra daukat, oso ondo iruditzen zaidela, aukera bai. Duditu zuen osagaiak, ze jende askok ez daki, baina nik kofradea naiz, bai, babarrunaren, Tolosarako bai. Babarruna, eta bai, behasengo dolkiaren. Ere bai. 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 Beraz, niretzako, primera. Eta oso, galdera, aurrekoak bezain garrantzitsua. Bai. Nola prestatzen da behar bezala Tolosako babarruna? Bueno, ba oso erreza. Iten deguna da,
mabarron hartu, hartuko dugu kilo bat, mabarron. Bai. Ingo duguna da, kazuelan bota. Botatzen diogu, lau bat litro. Xurreatzen orduan, eh? Bai, gehitzen konbartzaio. Oain, botatzen diogu olio pixkat. Olio. Bai. Txak. Bai. Jartzen dugu zu fuertean. Eta irakiten astenan arte. Kiloa balin badago, 10 minutun astena irakiten. Eta orduan zu bajesten diogu pixka bat. Eta gutxi gora bera, 3 bat ordu behar du. Botatzen diogu gatza. Eta ja bea bakarrikan ligatzen da, eta bestik ez dauka. Berdurai gabe, iten dugu. Aizu, Tolosan ere bada babarrunaren elkartea, ez? Tolosako babarrun elkartea edo. Zer eman duzu ezuek elkarte honekin? Ba, oso ondia, oso ondia. Bai? Bai, Xabier Goikotxarekin oso harreman ondia daukagu. Eta zein da elkarte horren helburua zehazki? Ba, Tolosako babarruna munduan zehar barriatzea. Bultzatzea. Bai, bai, bai. Bueno, hiru ordu. Hiru ordu. Bueno, badakizu telebistan dena magia dela, ez da? O sea, hiru ordu pasaba erdira, ba, telebistaren magiarekin, hiru ordu pasatzen dira, tita batia. Eta mentxe dozkagu. Mentxe. Hau egina, hiru ordu, plop, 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 plop. Ondo, ondo. Eta hola xegaratzen da. Egiten deguna da, horrela moduko sopero hauetan atera, eta gero zerbitzariak maiera eramaten du, eta hemen dikan, klienteari zerbitzen dio magien. Babarrunekin, ze dariko meni da? Niretzat, ardo beltza. Ardo beltza. Ardo beltza. Bueno, ba, zer esango izunik, probatu berko ditugu, ez da? Bitxe, erki. Babarrunak. Horrela, gutxi, dietan nahota, gutxi. Inge igo atrako izut. Bueno. Listo. Ederki. Dana jan. Dana. Dana, dana. Baina, dana jan barra duzu. Ezin dute zer utzi? Ez, ez. Platera garbi, garbi. A ber bukatzen dituzu. Saietuko naiz, bai. Onda egin. Bai, eskerrik asko. Zeri. Jo, pitxitxurri. Bai, egun oso emango dut Tolosan, bai. Bueno, geratzen ikusunean deitu, bale? Iepa, kaixo. Kaixo, Asier naiz. Asier, Tomas. Tomas, haizu, hemen, bueno, pintxo sorta ederra ikusten dut. Hemen ere pintxoak egiten dituzu, beraz? Bai, urte guztien egitutu pintxo batzu, betiko pintxok. Ja. Eta zein da hemen pintxo izarra? Hemen go, pintxo izaten du bat, tortilla patatana. Tortilla. Gartik tegu txipiroi batzuk. Aha. Kroketa batzuk ebai. Baina, zuen pintxo izarra, tortilla, tortilla eta gamba salagabardina esaten da. Ah, baita ere. Oigo, gamba salablantxa, bai. Ederki, bueno, tortilla pusketatxoa jarriko diazu, mesedez? Bai. Baizu, horratzek aldean ikusten ditut horri batzuk apustuekin, ez da? Horiek apustua, ez da? Bai. Beraz hemen, apustuak egiten dira, eta berrontan? Bai, beti izan da, bai hori. Ah, bai, eta noiztik? Ba, jobera izan da, pelotakin eta indarzu-indarzuaz izan, 1980. Aizu, eta hemen, bueno, ikusten dudanez, harria izkolaria da, eta Euskal Herriko herri kirolen inguruen egiten diren apustu, eta zaparte ere, beste kirol batzuen inguruan ere egiten dira apustuak? Hau da, arraunean edo tokatzen denean, da... Arraunean jokatzen den, Donostiko... Futbolan inguruan ere egiten da, edo... Futbolan inguruan izaten die, Realak eta Bilbao jokatzen guenen, o zein lehenbizi aurretik elditu, ja. Reala o Atletik. Apa, Arratxaldeon. Hombre, Izeto, Arratxaldeon. Kaixo. Kaixo, kaixo, Asier, naiz. Ondo. Hola, Tomas. Kaixo, Izeto. Arratxaldeon. Arratxaldeon, botei. Zurritu bat atako jan. Bai, zeitu. Izeto, pilotaria?
Bueno, izandakoa. Izandakoa, ezta? Ara, ba, hemen Tomasekin eginen apustu eta, ezta gora eta bera, eta... Famoso izan da, Kantabriko apustua, eta hemen beti saltxa hemen izan da, izugarrizko saltxa. Zuere, ibiliko zinen hor, ez da, paperroietan, bizarretan jarrita, ez da? Bai, pixkat, ba, bueno, batzutan, bai. Jakin badakit errekorra daukazula, ez da? Hango pilotalekuan jokatutako partiduetan, ez? Bueno, profesional mailan homenajeako orduan ateziaten liburu bat zion, Beotibar pilotalekuan, eta orduan, ba, nik neunek ez nakien, eta antzeon kantxeroak ateazen duen 311 partidu Beotibar pilotalekuan bakarra jokatuak, profesional mailan. Beraz, ez da besterik 311 partidu jokatu dut, ez da? Ez esan diat, ez. Eta gogoan dituzuela anekdota bitxirik edo, zue... Bueno, nik atzerritarran esango nuke gehien etorri dena, ba, zezen plaza zeon, eta korridak izan duia, eta horta detor izan duia. Tolosako zezen plaza ez da, bakarra izan apustutako, baizik eta bereza izan du, ba, karnabaletan, zezenak, eta gero, San Juanetan, korridak izaten ziren, korrida profesionetan, eta orduan, iparraldetik eta jende asko sartzen zen, atzerritarre jende asko etortzen zen, hori gogoratzen, eh? Nik, anizitui, galde, bakik asideko, lauterdikoi, finala, zin irutzi zen, ba, final bat, netzako dek, hola izola urrutiko txea. Bai, nik ez. Apustu bat imerdu bihun arten. Biziontan apustu imerdu. Bai. Apaizak eta horretzen edo, apustu izpalin badau, Euskal Herri horregatik izan da beti indar, beste herri aletiken, beste indar bat izan. Beste izpa pintxo pote bat jokatuko dugu. Ez, 50 €. Bueno, vale, asko xamari, baina, bueno. Jokatu goiat, urrutiko txaran. Vale, ba, nia Aimarren alde. Nia Aimarren alde, hau Ignazio. Adios. Ine izateko esku emango jo, garai baten bezala. Bai. Eta, dirua, aurdun beraiak hartzuko. Adios. Bueno, ordu da Ignazio. Bai. Itxopot ere, hartzeatu rego. Oidek. Bueno, gorritan badu. Nik zeiko dirua jokatzea gustatzen, baina, bueno. Nik gordeko dut orduan. Bai. Os, ondo. Onde, gina mutilak. Bueno, eta noiz etorri behar nahi zonea, diruan egin? Bueno, ez dakit finala ze unetan da, baina, bueno, finala jokatuta aurrengo unen, baukan etortzen. Bueno, balasai, ba, hemen txekeatzen gara. Bueno, ba, eskerrik asko, gizona. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuedi, bai. Eta beste bat arte. Bale, itzein godu gu. Eta eutxe aurrea. Apustuaz itzein godu gu, eh? Bale, venga. Urrungo arte. Aio. Pintxo! Bai, ordo. Horretan geratzen gara, Pitxurri, gero arte, bai. Jakin daiteke zertan zabiltza telefonoarekin, 10 minutu dara mazkit, zuri daik eta linea okupatuta eman dit denbora guztian. Misioa burutzen. Telefonoz? Ez, aurrez aurre. Ezer, deskubritu duzu? Tolosako babarrun beltzak, munduko babarrun goxoenak birela. Jaten ari zara? Zer nahi duzu egitea, ezin da horrelako plater goxoa hor bertan utzi? Ja, ipote, zure burua kontrolatzen saiatu behar zara. Baietz Tolosako misionetan 5 kilo hartu. Ez ez. Zenbat apustu? 1000 kilo! Pintxo, joan zaitez, Casa Julián jatetxera. Tolosako tabernarik zaharretarikoa denez, jakingo dute zerbait. Eta zu pote, dieta saltatu duzunez, zoaz izaskun jatetxera. Futinean. Baina hori, mendian dago, ez da? Kaixo. Bueno, hau Casa Julián jatetxea da, ez da hemen txuleta hartzeko nun... La uniko hau taberna da, jatetxea dago hemen dikan 50 metroa, pixka eta aurrera xo. Ah, zein dezu, separatu? Ez de, zeo jatetxea ja, ez dara matzen ja 70 bat urte, eta badela 10 urte inguru edo, irik genuen taberna ere. Hemen dago berezitasuna, bermuta da. Bermuta da, bueno, bai. Probatu nahi badezu? Bai, hartu dezagun bermuta. Bera izkatu? Bai, Miguel izkatu. Miguel, bueno, oso no. Miguel, bermuta bezeres. Ah, hor ja prest daukazue, bermuta. Bai, egoten da barrika batian, gutxienen 10 hilabete, eta gero hemendikan. 10 hilabete, eh? Bai, minimoa bai, 10 hilabete.
Oso ondo. Bueno, ba, indezagun topa izu. Okay. Ea, ba. Ah. Go, hombre, goxuga dao, eh? Joan gaitezke hor duen? Ai, noski, nahi duzunean. Bale, ba. Guazen. Bueno, hau, gonbidatuta nago, ez da? No, oski, noski, hau. Etxearen kontu. Bueno, beraz hau da Casa Julián jatetxe mitikoa. Orain bai. Vale, vale, vale. Bueno, oso ondo. Ara, hemen Atletikeko jokalariak ongi etorria ematen, oso ondo. Akatxe bat eduki barra daukagu, dena perfektua ez dira. Ja, bueno, bueno, bueno. Bueno, baina ikusten duan ez eben, jende ezagun asko etorri izan da. Jokalariak. Eta hemen, hau da, jantokia, ez da? Ara, ara, bueno, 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 hau da jantokia. Ara, eta hemen, zure aita. Iaz, kaixo, oso ondo. Hemen sortzen da Casa Julianen mitoa, ez da? Bueno, bai, aspalditik Julianek hasi izan egiten, eta Julianek lehenago egiten zuen, hau hola zuzen zeuken. Zuzen, bai. Eta grasa eroitzen zanean, sue hartzen zion, eta orduan pentsatu zuen behak, beha izan zan hau inventatu zuna, parrilla hola inklinatue, grasa, honei urtzen zaion grasa, hemen barilla horitatio, behetio, honei aroitzen zaio, eta hemen dik hor zara. Eta bain, gatzaz estaltzen dugu. Bueno, oso ondo. Bueno, zenbat denbora izan behar du txuleta hola alde bakoitzen buelta eta buelta manak? Horre galde asko dauzke, ze su daun, ze haragi dan, eta bueno, gutxi gora bera, ordu laurden bat behar izaten du. Baina askotan, hau bete eta daunen, egin behar dezu, txuleta atzeatu eta berotzen jun. Haizu, gero ere, hemen piperrak aipatu behar ditugu, ez da? Piperrak ere oso bereziak dira, oso modu berezian prestatzen dituzue, beraz, bueno, badakit ez diazula esango nola egiten duzuen, zintan sekretua. Ez daukeu, ez daukeu problemarik. Lehen da bizi, egin behar da, piperrak onak eosi. Eta, orduan, ondo erre, zuritu, eta gero egin behar due, zartagin, desidratatu, behar dauzken azido dana kendu, 6-7 buelta eman piper bakuitzei, kendu eta fuente jarri, ondo tolostatuta, eta gero eai kentzen diun almibarra, ure gorde, eta zean plantxan gainen jartzen ditunen, ure bota eta han pil, mar minutu, orduan maten, eosten eukiz. Konfitatzen. Pipar horik ez dizue ez gaitxik eta ez... Ez du errepikatzeko eta ez zer. Oso ondo, oso ondo. Haizu, jakin badakit eta esan didaten ez ere... Bueno, sukaldari famaturen bat edo beste ibili izan dala hor sekretua kopiatu nahian, ez da hor ze gertatu izan da. Bai, oain dala bastante, Jo Mari Artzak asko etortzen zen astelenetan eta... Orduan guk sukaldean genduken telefonoa, sukaldean txarreran, eta hautza juten zan da, han ikusten gendun da. Hola, egun baten, zehatu zion... Telefonokin ibiltzen. Telefonokin, eta zan nion, baina, Jo Mari, ze itxek hemen, telefonetik zeitzen, ahitzen da, bai, ez, ze, behi dago, piparra nola itxen din da. Bueno, bai, baina, joder. Ai, Juan Mari, disimuloan. Txuleta, ez tekite, bai, Juan, o... Guain, doratu hortik, eta gero besta buelta emango diu, eta berriz ere, gartza botako diu. Bale, bale. Bueno, Matias, orduan, txuleta prest dago, ez da? Bai, guain, ia ateratzeko jateko prest dago. Oh, azeitzura. Bueno, eta hemen du ere. Bueno, hemen txeditu ere piperrak. Piparrak hau da laguntzik, laguntzailerik honena. Bueno, hau zerekin guztiko benuke. Hau, ardo beltz batekin. Lehengon gertatu zitain gauza bat espeziala. Torri zen matrimonioa, junitzen igaldetzea zer moduz eta neharrez hasi zan da. Zer pasantzen zu, emozionatu intzea, zer da. Ez txuleta bukatu dalako, bukatzen ari dalako neharrez hasi zan deska. Neharrez txuleta bukatu intzalako? Nei eintzintzea impresio bat, bi musulmani hon da, lasai, beste ba nahi dezuta ez da. Karo, bueltatzea besterik ez zuten, ba, bueno. Bueno, ea ni ere negarrez azten nahi zen. Ea ni ere negarrez azten nahi zen. Dira,
Hoi da, hiru kolorek. Aha, bai, tak. Guazen, ba. Zure, negarrez. Ba, ez dakit negarrez ziber nahi zen, edo txaloka, edo bus eman behar dizudan, edo... Mila esker benetan, egin duzun lanagatik, eta ez daukat hitzik egia esan. Eta pena da, ze zuek etxeetan, karo, zin duzu, etorri behar dezu. Zu barkatu. Bai? Izaskun jatetxea. Ah, kaixo, non izte, eh? Edurne pasaban, kaixo. Zertzabiltza ben. Hoxe, ba, izaskun jatetxean bilan, eska. Ba, nondik etorri zea? Ba, Tolosatik. Ah, bueno, ez da burruti. Ba, mentxe, da, izaskun jatetxea. Ni askotan etortzen nahi zen ben usturretik buelta manez, honea. Ah, eta handi izatu zuen usturretik. Bai. Haizu, ba, pongo geha. Venga, bio guazen. Venga. Zio zer hartuko dugu elkarrekin. Zate zu Tolosatik honea motzala. Bueno, pixkat. Bueno, Edurne, orduan, usturretik bera zatoz. Bai. Eta zer du usturrek 8.000 batek ez duena? Usturrek gauza asko dauzka. Aha. Ta hemen hasia geha gu mendian. Aha. Ni Tolosarra naiz. Eta usturre mendi magalean jaio nintzen, justu hemen berako auzo batetan. Orduan nik uste lehenengo pausoak mendian hemen usturren eman nitula. Ah. Asko entrenatu dut hemengo aldapetan eta horrela, usturretik belabi eta ingurura, eta korrika eta horrela. Gaur egun gehiago egiten dut, ba, deskonektazio moduan, etorri honea eta eguna bukatzeko leku polita da, egia san. Eta zure espedizio luze hoietan, Himalaian barrena eta... Zer botatzen duzu faltan euskal gastronomiatik? Dena. Gantzea, egia esan ondo jate dugu laguk, eh? Bai, ta gaina, euskal herriko espedizioak dia jende guztia gure ingurura etortzen da. Ba, han ondo jate dalako. Eta saiatzen gara hemengo janaria ematen. Saiatzen gara babarrunak ematen, Tolosako babarrunak. Mm-hmm. Bakaiu ematen dugu, gatzatuta eta gero gatzak entzen diogu. Ta, oi, baino ez da etxean bezala, Eta hemen, zera, izaskun jatetxe honek zer du berezia zuretzat, hainbestetan etortzeko? Bueno, izaskungo jatetxean gauza guztiak goxoak diraz. Baino ezaguna da izaskungo jatetxea bere kroketan gatik. Kroketak. Bai. Zuetzea Tolosarron bat, ez balen bazea etorri, izaskunea kroketa jartean. Hola da! Zera, Tolosarron bat, honez bazea. Hoi da, hoi da. Osa, que kroketa jamar dira. Hombre. Kroketa bat zuen, zedez? Kroketa, katareko ditu, goizien. Kroketa! Kaizu? Kroketak. Kroketa batzuta. Izaskun jatetxeko kroketa famatuak. Hoi da. Baina, baina. Baze hon arrazoiik, honean dortzeko, eh? Osa, nik ezautu edut hau txikitati nahi zenetik. Eta honea kuadriak etorritako kroketak eta kroketak eta kroketak eskatu. Igande baten, 2500 kroketa egiten dituztela. 2500 kroketa. Oso goxuak. Kroketa hauei, mendi baten izena jarri behar izango bazen, eh? Zaila dao, eh? Eh? Oso zaila da, eh? Ukiko, nik ustez altuenaren izena jarriko gendu, eh? Porque altuerako kroketak dira. Eta hor dut Eberest jarriko gendu. Goi maiakoak dira, oida. Eberest. Eta Tolosako babarrunei? Beste Eberest bat? Bai, ez da. Zuk ez duzu jakingo zeinek egiten dituen goxoen, ezta? Leku askotan egoten dira goxoak, eh? Baina frontoien goxoak egiten dituzte. Hor... Goxoa baino gehiago ez dakit nola kalifikatu, kroketa hauek, baina nik Tolosara joan beharra dukat. Abai? Nik Tolosara nio bidea, ez dakit, luzein gozat. Oinezoaz? Intentzioa inoen. Niko txerekin etorri nahi, baldin baztu? Oe, ba, kristu mesere de engozen idake, bai, haizu. Bale. Zuki rolaria zara eta zu guzti hauek ez dituzu jango. Ez, ez dira. Izturin mesede egitearen, ba, nik ere mango ditut. Bale. Ondo iruditzen bat zaizu, guazen, eta... Venga, ba. Bueno, ni jungo naiz bidean, zuki datzen duzun bitartean, ni jaten. Bale. Pili, taperren bat edo, kroketa guentzat? Zer, kobertura igabe gelitu zara, la? Ez. Ez era aurkitu duzu?
Kroketa bakarrik. Eta jan egin dituzu? Ez. Nire buruari gogor egin diot, ez duk esan bezala. Benetan... Aietz, ba? Zemat apustu? Mikolau! Oi! Chicago. Ja, nekatzen hasia naiz pelotiten joko honekin, eh? Josema, badakigu atzetik zabiltzala, eh? Zergatik zergatik ez zara ateratzen eta aurpegi ematen duzu, eh? Gizonek bezala. Bai? Hombre, Josema, espaldiko. Bai, agian pixka merotu naiz, bai. Markatu. Zer? Ederki, bai. Zer? Ni Orbela tabernara eta zu astelena jatetxera. Bale. Bai. Ze kolpea. Geoz eta okerrego tratatze gaitu. Baina ez dute zer txarrik esan! Ui, Kike? Aiba. Zu altza biltza, baloiekin jolasten. Baloi honekin? Bai. Ez, zure alda. Eri, ez? Oi, Aima, zure izango da orduan. Bueno, ondo segi, Bai. Poncho, hori. Kike amun, darri, zemuz. Tolosatik, orduan. Bai, hemen txeta bernaz taberna eta bakizu. Pintxo jaten. Alba da bintzat. Baina ere asmo horretan. Baina pintxo jaten behar nuen, bai? Gusta jungo nintzak ez zuekin, baina Orbela taberna jaten behar. Bai, zea. Eta zuk noa nijoela uste zuga. Orbela taberna? Bai, noski. Onjo ba, guazen elkarrekin dut. Guazen elkarrekin. Venga, sí. Ze pintxo gomendatzen eguzun hartzeko edo? Gaur, ensaladilla mejiriakin egin da. Aha, oso goxua da. Bai? Prato eta daukat. Prato eta daukat gehienak, eh? Ontxok inindako jaderera daukau. Hain garaien urringar, eta. Hore politxa, eh? Bai, itxura derra du, nik hau hartu behar, eh? Bueno, pues nik hau hartu behar, eta gainera, ikik ez duzien hartu behar ezo? Bai, nik hau hartu behar. Pixka pelotzen egalek. Bueno, pelotzeko dugu, bing. Hau zera pelotzeko moduko, eh? Ez, hoi hotza, hoi izala dira, hori hotza. Honekin hasiko dugu, zure bai bandaz. Bai, oitxura, gau, gaina inkontu, hau Tolosako zentruan dago, hau da hemen bat pixapoteok kalea, ea beste eta kalea, beti izan da gainera, hemen biltzen da jende gehiena. Hemen txea, azkar. Eta hau, honekin zea bustitzeko edo, zer zer... Aldo biskat, txuri o beltza o... Abian txuri bat, ez da? Nik ere txuri hartu behar. Xardone hartu zen? Xardone. Asierre daki gauza hau eta, zende etxako, netzako ardo txuria eta kitxo. Ba behir, hemen, sekulako jende pila biltzen da. Eta gian da, bai, egon direla urte batzuk, jende gutxitu dena, hori egoitzek ere esango luke. Baina nik uste pintxopoteari esker, festa giroa sortzen dela. Iaia, eta hor duen ostegun arratxaldetan, herria, bueno, bizitu egin da, jendea kalera zeratzen da, eta nik uste hori hona dela, ez? Eta gainera, entzuna daukat, ez dakit egi esango den, egoitzek esango ditu estela, taberna hau dela, ez dakit pintxopotearen bultzatzailea Tolosan. Bueno, bizpairu hasi ginen hasi eran, baina netzeon oso konkretua ze izango zen, eta hasi ginen da, bueno, pixkanega eta jende gehiago animatu da, egitea. Zein da Tolosako pintxopotearen ezaugarri nagusiena, edo nagusietako bat? Uztet, ambiente soziala ala gehiago, ez? Ekartzen da jendea zazpitatik aurrez, zazpitatik behatzita, eta hori, jende pilat. Nik gertatu zaitu negatu horretak, ez eta, bueno, ze, karnabaletan gaude, o zer gertatzea hemen? Baina, kanboko jende asko etortzen da pintxopotera, edo Tolosako... Erriko jendea. Erriko jendea, gehien bat. Bai, eta nik uste, gauzoriko nak diela, herrietako bizitza soziala ere areagotzeko, ez? Hoxe, ematean, bueno, puzkalea teatzea... Baragu gaur, nola gabiltzen horren, eh? Gara, eharki. Nei, ozkada bat eman barko digo. Ona? Obea. Onden parean, Arruan. Onden parean. Tolosar peto-petoak izan da. Ez duzu jakingo, nun egiten diren Tolosako babarrun beltzik goxoenak. Kontxo, nik lagun batzuk esango nizkitzuk, oso ondo prestatzen dituztenak. Ni oso jale hona naiz, baina prestatzailea ditxarra. Ni bezala horrek. Betin prestatzen dituzte, babarrun honak, frontoi jatetxean ere prestatzen dituzte. Borik eriz egon dut, beti alaien, astelena bai, frontoien. Hori jakin da, hona gitarra buska bat emango diot. Bo, nire bai, zuko maten bai duzu, nire bai. Ez ba, Chardonnay. Berez? Egoitz ez dakit galdatzeri bat duen, baina beste pintxorik ere hartu dezaket biderako edo? Tragoatekin bat izaten da, baina.
Kikek esan dizu, nahiko saltxetan sartua daula, eta izango dut dirua horre entzuko. Beste lare etortzea. Gombidatuko zaitu. Bere kontuan apuntatu. Lase, gombidatuko zaitu. Ah, pa mila eskeres duen horrelako ikas. Espero, Kike. Oain kontuak egin dituela. Ba, izue kontuak egiten lasa justeko. Bueno. Ez que presak anabil. Ondo segi. Aio, bai, berin. Aio, aio. Kaixo, pitxitxurri. Alduzunean deitu, bale? Venga, aio. Kaixo. Hombre, ama, txaldeon. Iepa, Asier naiz. Ni Pello. Pello, kaixo, Pello, beira, Josema Azpeitia bidali nau. Bai. Tolosa, ara, eh? Ba, nola baitea, ba, barruni goxoena non egiten duten jakiteko edo? Bueno, hemen oso famatu, bakizue, hemen oso famatu die barrunak Tolosan, baino restante, askotan... Ja, ja, pentsatzen dut, bai, ja, ja, ja. Buerta guztin. Ja, ja, bueno, bueno. Bueno, eta hemen zein da zer egiten duzu? Bueno, ba, kasualidadea gaur, goizen nahi, aritu nahi, zera, udazkeneko eta neguko pintxo bat prestatzen. Ah, bai? Bai. Ah, vale, eta, bueno, vale. Nahi bazu ikusi pixkat? Bai, noski. Bai. Bai, bai, bai. Guazen ba. Bueno, ze osagai behar ditugu? Arrena txiko erramuturre. Hori da. Gareko duena. Gio berduritak. Aha. Bazan horia, bainak, berenjena. Osondo. Eta gio indazkeu pipak morroia, laben inda. Bale, kenduta, batiratan. Hasiko geha, ba, berduritakin, bale? Bale, bordun, gero, berduritak ere... Zegiten dira, horiek brigitu, egosi... Ez, egosi. Egosi, bale. Oliokin egosi pixkat. Ah, berriz ere molde horietako bat, hori bai. Izan du bueno. beste batzutan ere. Bai, bai. Bueno, hemen gero guain jarriko pipak morroia, Eta oan jarriko dugu, muturre, bale? Ah, muturra lehen bizeiz egin duzu, irinan, pentsatzen dut? Bai, irinan eta gautze, hemen frigituko dugu, vale. Batzuri batekin, bi buelta eman da, listo. Bi buelta eman eta... Gutxi, porque ya egosita dago, eta sekatu gabe, bale? Bale. Eta bi jarri behar ditugu hor, hola. Bale. Bueno. Ja, moldea kentze dugu. Bai. Eta jarri dugu pure de pera bat. Ah. Eta duarea oso ondo dihoa muturrekin dako zoi horrekin, bale? Ah, eta iruditxo bat egin behar da ere. Bai, oso ondo iruditxo. Gutxi gura, bera. Bale. Baizu, begira, hau probatzen dudan bitartean, kontaida zu, mesedez, noiztik edo noiz sortu zen taberna hau? Ba, nire hasi nintzela hemen, ja, hogei urte. Hogei urte? Hogei urte hasi nintzela, hogei eta bost urtekin. Eta... Hasi nintzen hemen, da, bueno. Eta lehenik ere, zeintzuk ziren jabeak edo zein da honen historiak? Bueno, lehenko jabek izan ziren nea man lehenkusuk. Jose eta Carmen. Aha. Jose eta Carmen nintzien jubilatu ziren, eta orduan nik beste sozio batekin hau hartu nuen. Oso fina. Bai, bai, bai. Bueno, ba. Baba noa, badakizu babarru nerrezetari goxonaren atzetik nabilela. Ta, vale, bueno. Ba, nea bezu nek konsejo bat. Bai? Dakizu hemen nazionalan gero sobertu. Tolosaldea jatetxea. Hani bakit, konfiantzako barruna dauzkera eta oso osonak. Tolosaldea jatetxea. Bai, Tolosaldea jatetxea. Ederki. Ba, esan bezala, mila esker, oso vale, goxua, arrakazte izango duzu. Bale, urkunate, zirik asko, agur. Pote, zoaz Tolosaldea jatetxera. Bertan ikusiko dugu elkar. Venga, adio. Arañas, Jar. Futiñean. Onaño? Zen bat apustu? Erreflexu falta sumatu dizute? Mezu hau irakurtzen ari bazarete, Tolosalde jatetxean zaudetela esan nahi du. Bertako sagardo dastatzea burutu ezazue, zuen zentzu guztiak gori-gorian dituzuela. Pilota barruan beste ohar bat dago. Baina sagardo dastatzea egin ostean irakurri beharko duzue. Sagardo da.
Dastak. Kaixo, egunon. Kaixo. Kaixo, egunon. Sagardo dastak eta ginen genezake? Ba, ikustora. Daki, nondi joan behar dugu? Bazen. Horti. Bazen elkarrekin. Erki, bueno, bazuek esan. Bueno, neri buru jatzen zait, azteko galdera bat. Zergatik kopak eta ez, ba, betiko edalontzi horiek, sagardotelik. Zabal, zabal horiek. Kopan, gure ustez, usai hartzeko momentun, gatzen zazu, ba, usaiek, bildugok eta erresagoa daztatzen, eta bai onak eta txarrak bilatzeko aukerea kopak ematizu. Ba, daztaketa bat itxeko, gure ustez, kopa erabili behar da. Gero hemen ikusten dugu, Euskolabel, Normandia, Asturias, Morenak, zergatik, lau... Zer da Euskolabel? Euskolabelen oinarrie da bertako sagarrak egindako sagardo bat. Gorenaken oinarrie da bertako sagarrak eta kanpotik ekarritako sagarrak kata baten ondoren enbotellatzen da sagardo bat. Asturiarra, zeatik badaki dut dano dakien bezala, Asturian sagardotan oso aberatsa die eta Normandiko apardune, ba, baita ere jabetu baita zen, sagardoa ez dela hemengo gauza bakarra, baizik eta mundu honeko askotan egiten den erari badala. Bueno, bas gaitezen orduan, bai, zein egin hasiko gara? Normandia. Normandia. Normandiako sagardoa dago inda mediaten meto txampanoaz. Eta dauka bigarren fermentazioa botian, horregatik da katapoia baita. Bai, bai. Uste? Txampanoa bezala. Kata egiteko pausuak, bai. Ardoarekin jarretzen diren pausu berberak dira, edo... Sagardo guztiekin ez da berdin katatzen. Sagardo katatzen da, adibidez, kaba edo txampaina izango balitu zela. Ui, mira, gara gardo ematen du. Txoi, lehenengo usain du, lehenengo usain du. Beak egin du. Zer somatu behar dugu hemen usain ditan? Naritzen da, sagar usaina pila bat. Bai, bai, bai. Membrilloa. Ah, membrilloa. Membrilloa, somatu duzu, Andoni? Sagarra bai, baina membrilloa. Membrilloa gugea, membrilloa. Horren ondoren? Usaitu eta orain. Usaitu eta gero ya bera. Ah, ya eran. Eta bera, ikipisa dagoen. Hortz tartean pasabar da, ez, ardoa ez. Bueno, aizea sartu dezakezu, baita. Ostras. Ahon daukaztula aize pixka sartu. Sagar zapore ikaragarria. Sagarraz egindako Coca-Cola bat bezala, eta bai, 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 arraro, bai. Berezia, ez? Oso na, osea, bai, bai, bai. Ederki, horrein zein probako dugu? Horrein probako dugu Asturian. Asturiara. Asturia, si jo pudiera. Aparra, eta... Alboe. Kolorean normalen ontatzen da, oksidatuta baldin badago, edo ez baldin badago oksidatuta. Iunagoa da dozen danen. Honek bai, garratz puntu hori nola izaten duten. Bai, bai, honek ez zeukan, garratz puntu hori, baina honek ja bai. Bizixia, ja, bai. Txakatak, horre menten zu. Hau ere, sagardoa da? Sagardoa, bai jauna. Postrerako... Bizigoxo. Postrerako, edo kafeta gero erateko pixkat. Ah, likore moduan edo? Sagarra kongelatzen daren, desidratatu iten da. Orduan galtzen do ur kantitatea eta lortzen dana da azukre kantitate gehiago bai, proportzio. Orduan lortzen da zeren zapore ateratzen diot sagar errea edo lortzen da azukre asko eta orduan lortzen da azukre asko eta alkohol gehiago. Bai, ezta? Karamelizatu. Ona naiz, zapore ateratzen, cuidado, cuidado, cuidado. Bueno, cuidado gu orain, Aizu, oso ona, benetan. Aukera darela, disfrutatzeko, sagardokin disfrutatzeko aukera asko da hola. Bai, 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 desde luego baietz. Horain, gorenak, ez da? Nungua? Hori da. Zen dugu? Horosa, hemen nondokoa. Izastegi. Aldaba txiki, ikua. Izastegi. Izastegi, aldaba txiki. A ber. Ah, oso fina. Fina, eta garria. Garria oso, oso freska garria. Hori da, bai. Geratzen zaigu. Euskolabela, ezta? Euskolabela. Mendiola. Zako sagarra egin dagoa. Baina da, ondo tietuta den dela gutxi. Bueno, ba, probatu bezagun Euskolabeko, Euskolabeleko gure sagarra. Hau ere pixka eta purtein, erda? Bai. Bale. Buen. Ona, haude, suabea, eh? Lehorra. Bai, oi, pixka bat garratza ba edo lehorra ba. Netzako, nire guztuako, kuzgarretako sardoa, hau da, benetako sardoa. Gu honia etorri gira Tolosa aldera, ez bakarrik Tolosa aldea, taberna bizik Tolosara etorri gara, misio batekin, hau da.
babarruni goxoenak non egiten diren jakiteko. Zue, badakizue? Hortan hemen artistakoena fotoikoa deu. Roberto. Bueno, izue, ba, mila esker. Mila esker, benetan, benetan. Zuei. Venga, ondo izan. Mila esker, tarra fuerte. Venga, agur. Ezer ikasi duzue, espero dut baietz. Pintxo, zoaz, Txumitxa tabernara eta Pote Ilargi tabernara. Bertan ere pistarik topatu ezean, Pintxo Potera joan beharko duzue. Misioa amaitzean, etorri nigana, frontoire. Baietz oraingoan ni lehenago iritsi. Ez ez. Zenbat! Baso bat urru, mesedez. Zitun. Bai. Nakituta? Bai, bueno, korrik etorri naiz eta eskerrik asko. Asana. Josema Azpeitiak bidali nabona, zu badakizu zeiek egiten dituen Tolosako babarronik goxoenak? Bai, nire ama. Ara, zure amak. Claro. Eta jatetxeren bat edo ez dakit. Ez, etxen. Ez, ez. Zure amak orduan. Bai. Bueno, eta hemen zai pintxo prestatzen duzu edo? Ba, hemen pintxok pixka berezik. Gaur ari gaiten pintxo pote. Ah, baina hasi behar nahi ziten guain beste pintxo bat, nahi bai. Balin badezu ikusi. Ah, ba, bai, ederki. Eta nekin negin? Bueno, lagunduko du. Aldudan neurrian. Lan asko daukat, behar dut. Ederki, ederki. Ederki, zugaldean, tau? Zugaldean, hau nire senarra, nire pintxoa. Ah, nire senarra. Bai. Kaixo, Andoni. Kaixo, Andoni. Edu. Edu, edu, ederki. Eta, pintxo egitera guaz, ederki. Lagunduko idazu ez, ikustezu lan pila daukagula. Bueno, ara, ni prestatuko nahiz, ez dakit ondo egin moduan edo ez, baina saiatu, saiatuko. Izue, baina ze gauza bitxiek egiten dituzuen hemen ez, ikusten ari nahi zor, edu ematen du grafiti bat egiten ari dela, baina ez, ezta? Ez, antzekoa, eh? Zer egitea, be? Aida, itxen, melon kon jamon. Baina ematen diogu kolore pixka bat. Kolore pixka bat, eta hemen ere. Eta, hau da, zagarra foakin, eta indiogu kon oro, spray de oro. Oso berritza, ja. Bai, ezkeni dekoratza dailea nahiz. Dekoratza, etzera zukaldari? Ez nahi zukaldari ez. Dekoratza, ja. Bai. Eta nolatan pasazinen zukaldari? Ezkondo nitzalako. Ai, ja. Tabernatzokagun, eta, bueno, ba, sinitzen, bueno, ba, sinitzen, ikaste pixka bat. Eta azkenean, atope. Eta azkenean, ba, guain zukaldari nahiz. Bueno, ba, ez dirudi gaizk egiten duzunik, eh? Tira, zer ingo dugu gaur? Ingo dugu tartar de atun rojo. Aha. Eta osagaiak zintzu dira? Dira, arrautza, limoia, atungorria eta pimienta negra. Eta gatza pixka bat baita ere. Ederki, tartara. Orduan, inbehar da, satitu pixka bat, ola txikitu, baina pixka bat. Haizu, beraz, taberna hau edurena zen edo eduren familiaren da? Bere gurasoek hasi ziren, bea baita ere, 15 urtekin hasi zen. Esan daiteke Ilargi tabernaren sekretua etengabe berritzea dela? Bai. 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 Beti egon bertzarete. Beti, bai. Eta beti ari aldatzen gauzak. Eta Tolosako jendeak nola hartzen dituzuen pintxo berritzaile hauek, urre kolorearekin eta... Ondo, oso ondo. Zerki, ja, txikituta. Bai, guain niko dugu jemaken du. Hori, badakizu iten. A ber, a ber. A ber, nola iten duzu. Ea, ba. Ai! Oso ondo. A ver, nik dakit trukotxo bat, baina ez dakit ondo egingo dudan, eh? Dala, hau pixko bat. Olaxe, bai. Bai, eta horren zer egin behar dut, gorrin gonekin. Bota, ben behar dut. Hortxe. Oso ondo. Baina, baina. Hau, botako diogu. Hoi, ze moderno, ha? Bai, gatsa pixka bat. Eta nastu. Aha. Nastu eta listo. Gero hau jartzen dugu, bueno, nik jartzen ditut hemen, zera, flaneran. Piskanaka, piskanaka... Barkatuko nazo egin mireia, baina ara. Hau xe hartuko, barkatu, edu? Basai. Haizu, baina hau zuen edo.
Hori da, melón con jamón, baina pixka desberdina, kolorekin. Bere kolore politikoa. Berdearekin, eta oso erakargarria, Horrek ere bere dekorazioa izan behar du, zure ikutu bat. Claro, guacamole pixka bat jartzen diot. Erabiltzen dituzuen osagaia zerria, danak inguruko baserritarrenak, bueno, guacamolea pentsatzen dut, ez? Guacamolea, Baina arrautzak adibidez, gertuko norbaitetan dira. Bai, hemengo. Fresko, fresko. Eta guain, hemen daukagu yema bat, indegula, sojan bainatu. Aha. Euki behar dugu, bi ordu frigorifikon eta ordu bat kongeladorean. Eta hau, azkeneko puntua da. Bater baten. Txep. Pintxoa bukatuta. Eta nola jaten da, eskuarekin ez ezta? Ez dena, nastu behar dezu dena. Nastu egin behar da. Jan nahi duzu? Bai, mesedez. Bai. A ber, ze iruditzen zaizu. Mm. Ondo? Oso goxoa, milo, ja. Bueno. Zerbait edate. Ba, eduri galdituko diogu. Ah, edu. Oi, Getaria kontxakolina, ez? Getaria kontxakolina? Baduzu Getaria kontxakolinik? Bai. Zuek harako bodega izango ez dut, Tenez una bodega ahí... Importante. Importante? Importante. ¿Te podemos ver? Venga. Venga. Es que ricasco, Quiero arte. Oso, oso. Ni hemen geldituko naiz, pintxo Ah, bai, lana en verde zuzta. Lana en verde. Claro. Bueno, Getariako txakolin orduan, ez da? Ederki. Txomin etxaniz. Txomin etxaniz. Ederki. Zertarrako balio duen, baina hasierrek egiten du. Goxoa, Oso goxoa. Eta hau ere, primerakoa. Bueno, primerakoa, Mila esker edu. Zuri, Andoni. Esker Mireiari ere. Eskerrik asko. Gero arte. Agur, Andoni. Asierra uze, hostia. Euskal Etxeen arteko munduko mus txapelketa. Ba bai, mundu... Hello. Hello. Are you from Canada? Yeah, we are. Yes, we are. We live in Canada. We are passing. One question. Have you born in Canada or in... No. I was born in Amoroto, in Vizcaya. Amoroto? Sí. Hoy lekeitiotik gertu dago. Ja, bai. Euskeraz badakizue gainera? Lekitxar, bai. Ai, la leitxar. Biak lekitxarrak o Amorotokoak? Bo, Amorotota lekitxio, bai. Ni Amorotot hori hau lekitxio. Jesus! Eta bertan topatu zineten o nola izan da? Lekitxotek zertzen gindu. Ah, bai? Euskarrak ez gugu. Eta noiz zineten? Kanadara. Iro eta maikan. Berta laurte. Eta zu? Iro eta mabian. Bai. Zenbat urtekin, gazte joko zineten? Niko gota lau. Oita lau. Soldautzain da, segiduan. Eta zu zenbat urtekin jutzen jan? Oita amabi urtekin, baina ni harri dugunetan Australia. Amabi urtekin. Ara, eta lehenengo Australia. Amabi urtekin. Bueno. Ikusten dudanez, galdu ez dana da musa, ez da? Euskaldunak izanik. Bueno, ni euskalduna naiz eta ez dakit musean, Barkatuko diozu, baina ikusten beraiek karatik etorrita eta musean badakite. Eta nolatan animatu zarete onaino etortzen mus txapelketa? Mus txapelketa etorre gara, eskola herrera urtero etortzen gara, hilabete pasetik gara. Aha. Hale, bertan behar danez eskola herria, hola, nolatu gara txapelketa. Hirugarrenez etorri gara Donosti jokatzen. Hirugarrenez. Eta zer moduz joan da aurreko urtetan? Irabazi ez dugu egin baten, bi bidar, baina irabazi ez. Txapelik ez dugu egin. Txapelik ez. Ondo pasa. Hori da. Bueno, ba, konzentratzen, utziko zaituztet, mila esker, eta, bueno, zorte hon, aurten txapela irabazten duzu. Bueno, aldekin egin gotu. Oso ondo hori da, ondo pasan. Bueno, ba, ondo bidegin eta ondo izan Kanadan, Eskerrik asko. Horre guarte. Gol, segitxu. Bai, daio. Ara, Tolosako babarrunak, hauek izango te dira? Kaixo. Kaixo, Asier naiz? Itxaso. Apa, Itxaso. Begira, kontutxo bat.
Tolosako babarrik onena, babarrunik onenak non egiten diren, horren atzetik nabil hemen Tolosan, eta hauek ikusi eta pentsatu dut, hauek izango ote dira onenak? Bai, bai, Tolosako babarrun autentikok di hauek. Hauek izan daitezke, bai, eske zea, ikusi dut hor mus txapelketa eta, bueno, pentsatzen dut hauek izango dira, ba, bueno, mus txapelketan aritzen diren oientzat, bai, ez da? Bai, pronto jatetxeak prestatzen ditu eta gero nuntxeako. Ah, ja, bueno, eta honetaz aparte, badirudi hemen... Bai. Bueno, ontxo errebueltu aukeu, guain garaien gaude eta tosta batzun gainen, eskainiko jo probatzeko. Hemen, eta olio berezi bat gai. Berezia, arabakoa, ribo demorita, bueno, oso ondo. Eta hemen ikusten duta, nola ez, gazta. Bai, Idia Martin Salvo Txikiko, gazta izango da. Ez, Martin Txiki. Hemen Martin inguruko, Txiki, ah, hemen inguruko baserri batekoa. Oso ondo, Martin Txiki. Eta Ibarrako piparrak nire dako jilak. Ibarrako piperrak, hemengo tarrainskak, ez da, hemengo langostinoak, ez da. Dai, bai da. Bueno, oso ondo. Eta gero, honetaz aparte esan duzu ere, txuletak eta... Bai, hau izango litzake luntxa, pixkat pikatzeko eta daukatena, eta gero ja eseriko liakete eta txuleta eskeniko genieke, bai, bazkaltzeko entxalada batekin. Entxalada batekin, bai. Bueno. Eta postre bezala, bat Tolosako teja eta zigarriok. La leche, ez dira altxatuko, atxaldeko, zazpi sortzik arte. Bai, ez. Bueno, bai, zu, itxaso, eskerrik asko. Ez da zer. Eta, bueno, ondo jondadila guztio. Bai, berdin, oso ondo. Agur. Jepa, kaixo. Kaixo. Azir naiz. Kaixo. Aizu, begira, Josemak bidali nau ikerketa gastronomiko bat egiteko. Zu piperreko izlia zara? Bai. Aizu, eta oain ikusten duanez, botila baten sartzen dituzu piperrak. Bueno, hau da garaibeteko sistema. Oain berri ziten da tarro handi dan, baina jendere irakusteko nola zan garaibaten, aiga, botiletik ateratzen. Ah, ordun ez zion txarra handi, ordun sistema zarra hau da. Eta noiz hasi zineten? Botila gine zegin jenen orain dela 40 urte. 40 urte? Bai, zartzen egia, ja. Ja, beraz, Ibarrako langostinoak ordutik dute izen hori, edo... Bai, bueno, seguruna izango zen, 1989 urten. Ja. Aizu, eta gero Euskal Labelen sartu zineten, ez da? Bai, Euskal Labelen sartu ginen en el 98 ustez. Bueno. Eta, bueno, non ekoizten dituzu piper hauek? Garai batean itxizien baratxe txikitan. Ja. Hogein berriz egea, sorra honditan, gu produzi izen, da prozesu guzti egiten. Eta ikusterik bat dugu, zure baratza hori? Bai, nahi zurean. Bai? Bai, zein dugu gara. Bale, ba, guazen, bai. Hemendik? Bai, hemendik. Bueno, beraz... Hau da, hau, baratza, baina, kristuna, handia, ez? Bai, nahi, handia, 9.000 metro da dut hemen. 9.000 metro, ja. Eta zenba jende izaten duzu hemen lanien? Ba, biltzen egunero 7.000. Egunero? Egunero. Ja. Hor behan daude goiek izan dut, ez da? Haizu, eta guazen ibiltzen, ze, bueno, paraje honetan. Eta zenbat kilo jasotzen dituzu hemen? Bueno, ba, temporada momentu honien, egunero 300 kilo, 400 kilo, guai jisten nahi da. Guain giro hotzakin, bizia jisten da, baina egunero 200-250 kilo inguru hortan. Ja, eta, bueno, pentsatzen dut denak ez dira tabernako izango, ez da? Ez noski. Tabernatan zaltzen dugu asko, baina gehiena potetan zartuta. Horten nahiko egoki izan dira. Iparra behar du, principalez, eguzkila. Orduan, horten udaran, eguzki izan dugu, gehiegi. Orduan, izan da urte, ona. Beldurra izate genduen, beti lehorrekin mini izango zala, baina urte mentzat, nahiko bero egin du, eta piparra oso ona, zera. Haizu, eta izena non edatorkio, Ibarrako tarrainskak, langostinoak. Langostinoak, hemen oitxura zan, Ibarrako festatan, piparra jatea. Orduan, urte baten gertatu zan, piparrik ez zehola. Orduan, Tolosako jendea azarretu egin zan, nire eratxazena juntzien, bronka botatzea. Eta arduan esan zuen dela itazena, Juanito. Bueno, dat horren urten, piparrak ez langostino bikoitu. Arezkeoz, hola gatu da, langostino izanea. Bueno, zure 7 langileen artean, Miren dugu, ez da? Bai. Bueno, Miren, zenbat urte dara mazkizu hemen lanen? Amabi bat. Aizu, eta azken galdera bat, begira, ni ikerketa gastronomiko bat egiten nahi naiz, eta galdera honekin bidali naute. Non egiten dira
Tolosako babarrunik goxoenak. Tolosan? Hala, erki, galdera ona. Bueno, ba, mila, barkatuko jaso, eh? Oh, deia hau erantzun egin behar dut. Bueno, vale. Mila esker bioi, eh? Zuri. Mila esker, bai. Venga, errate. Bai. Txurri, zelan polita, eh? Bai, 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 Tolosan nago oraindik. Eh? Bai, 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 ez, gero ongo gara, noski? Bai, joixe. Bueno, gero arte, polita. Aio. Asier, ordu erdi daramat zuri deika. Mesez, mezua entzute dezunean, etorri lehen bai lehen Tolosako alde zarrera. Pintxopotea, aste ardaota. Txuske, benetan, eh? Asier, zertan za... Eh? Amaia? Amaia Ruiz de Galarreta, gaixo? Zer? Bai, bai, Tolosan nao, bai. Nola dakizu? Ah, eduta, mire, bai, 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 hemen txena. Bertako pintxopotea zuk erakutsiko diazula? Jo, ba, primeran, bai, bai. Ara, ba, ikatza tabernan egongo naiz. Bai, antxik uste dugu elkar? Erki, bale, venga, hain txarte, aio, aio. Jo, primeran. Hombre, aspalditu. Amaia, kaixo. Zer moduz? Ondo, ondo, baina bakarrik, oain zu etorri arte bakarrik. Baina ze, hasiarrez etorri? Etorri bai, baina, ara, hobez galdetzea, eh? Zen dauka, kokotera. Ai, ama. Zerkizu, plantatuta? Plantatuta, zer ez dut inundik aurkitzen ez di telefono hartzen. Baina gozo bat esan behar dizut, eh? Nahioet, zurekin pintxokotean jun berarekin baina. Erki, ditze zaiz. Asiki, venga, nundik hasi garrera. Nik toki guztik erakutsiko izkizut. Erki, meni bertan? Bai, bai, bai. Ikatza tabernatik. Oida, guazen ba. Guazen, erki. Zer hartu nahi ez du? Banik zurito bat. Ah, banik ebai. Bi zurita, mesez? Bueno, eta pintxoak, zemuzkoak hemen. Onak, onak. O kroketa. Uste txipiroian adala. Gaur nik uste kroketa, nahiko kroketa jandu dala gaur, eh? Bai, bai, bai. Aba, nik kroketa hartuko ez. Zuk orduan zer? Zurito, eskerrik asko. Pudin berdurean hartuko ez, bai, bai. Topa! Bueno, gure gatik. Bai. No, eta zu, goekalez gehoztik, zertan zabiltza? Bueno, indike hor duzti gazo esende. Bai. Kortometrai desberdinak, antzerki batian ebaita. Tolosan bizi naiz, baina, bueno, gehiena Donostin mutzen naiz. Azkenian ensaiuak eta dena Donostin. Daukagu talde bat, lekor taldea, arpa perkusioa eta bi aktore gaude testu dramatizatu ekin. Eskerrik asko. Bueno, hau probatu beharko dugu. Bai, bai, bai. Ea ba. Agerra horretzen. Primerakoa, eh? Hore bai. Primerakoa. Lehenengoan asmatu dugu, eh? Momentu, eh? Toki honeak arrizuet, eh? Bai, bai, oso, oso. Ezo, Tolosako pintxopotea berezia da, berez, edo beste duzen modukoa. Ba, bain dala urte batzuk hasi izan da, egia esan, kriston jarrera ona hartu, porque jendeak, hasieran jende gutxi bizitza, baina gehoa, ja, ba, jendia, eta guain, bueno, beti ostegunero, tope. A tope, a tope. Bai, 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 bai. Jo beste toki bate jungo geha eta horre bai jende pila ibiltzea. Bizkanaka, bizkanaka jungo geha jaten. Oia, eta edaten, suabe, suabe, eta gero beste taberna bate hor ba. Nik ez dakito, tortilla patata o rollitua. Eskerrik asko. Hala ba. Venga, osasuna. Ona. Bai, jakituna mentzizara. Ez nita. Zuk esaten duzun tokita jungo. Tokio benetan jungo geha, hori da zain. Tokio benetan, ez da? Erki gaude. Erki, erki. Hala. Ez dakit ez da norekin ibiltzen nahi zen bestela pintxopotean. Nola ez da muti jau? Horrela bizkaita... Asier! Plantatu zautzizula. Baina, baina, nekin hobetez altza bebeak ino. Zalantzi gabe, Nesko. Zalantzi gabe. Asko eta da. Hemengo gazte hau galdeteko dugu. Apa, txaldeon! Maiak ezautze ditu erki hemengo tabernak, baina ez dakiztuk aholkure bat emango zenidaken pintxopoteko taberna hon batek. Fotokafea, ostera, baserri bai oso ondo. Baserri hori da. Fotokafea nengau dugu, haintxe, hemen pintxoak ehar askoak dira edo. Bai, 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 bai. Pizza zati bat eta guzti hemen, eh? Eharra jarriko geha, eh? Haizu, eharrak, eh? Zuek askotan eta bateatzen zeate, zein zuek ez dauka zuek pintxopotea asko egiteko gorputzik, eh? Nahiko... Zubei, jo. Eskerik asko. Saiatzen ari naiz, dietan nao, eh? Dietan nao. Haizu, eba, mila esker, eh? Piropota guzti, esker. Eta, ondo, segin. Ai, oi, oi. Gero, gero, gero.
bizar, bueno, bizurito jarri mesedez. Eta pizza gelditzen da? Ez da pizza nik gelditzen. Ah, zi pizza nahi dut. Ez da pizza nik gelditzen. Ba, bitroketa, bitroketa. Jango deu, jango deu. Kroketa gehiago. Nere dieta pikutara. Zuritoak horrelakoa, badirea nolakoak izango dira kainak. Fotokapen. Oh, oh eskerrik asko. Pinta hona daka, eh? Bai. Ni ya gaur afalduta etxago, nahi, zemen tolo sarroko laik ere. Bai, ni ere... Bueno, lehenengo platerra. Yama, Aitana! Hombre, aspaldiko. Bueno, bueno, orduan, zuek tolo sarrak ere. Bueno, ni ere tolo sarrak. Bai? Ibarrakua dia, baina pintxokotea Tolosa etortzeia, eh? Ibarra de jutea, horiko Ibarra ostira den da. Osteguna gamen da, ostira den. Bat bestiakin juntatzen da. Beraz, ostegunetan, ja, setuta galditu ezpazadate, taka. Nola ite zu fiziko horiek eukitzeko, ze ni, ara, eh? Hemen daukatzen. Deporte pixkat ikiar da, eh? Baita. Aitana nerekin jutea gainez deportea, crossfitea batea. Crossfit egitea. Crossfit. Oso modan da, crossfit. Zer, crossfiten horre, zera, traktorian gurpil horiek eta muitzeko horrelako jamela. Hainbeste ez dira. Lurren botata iltzea. Ah, lurren botata iltzea. Dominala. Batzutan pintxopotean bezala, lurren botata. Txora, da, gero entrenamentu bezala. Ja, pintxopotea orduan crossfit modalitate bat dela esan genezak ez, da? Ni beste da, Mas urbano. Mas urbano. Bueno, ba, izu. Ba, izu, ba, kalekumeak gara eta venga, ni hemen crossfit, atope, eh? Zemo, zondo? Ondo, mitxo. Ba, bakitzuz esan moizuten crossfitaren nekin ibiltzea, la beste neska bezpina. Hau, honek ere fizikoa alako mokoa du. Oso indartxo nao, eh? Oixe, oixe. Guztea, eh? Guztea, guztea. Beraz, zuk pintxopotean jate dezuna, zuk ere erre egitezu, gero. Ba, egun ero, eh? Zuk ere kroketa jate dituzu lasai asko, edo ze pintxo jate dezuzuk? Ni tortilla patata eta balako. Ah, bai, oixe. Kroketa ez ezkizu gustatzen. Ah, kroketa ez ezkizu gustatzen. Aitaskunea ez egun kroketa jatea. Etzea izaskunea kroketa jatea jun. Bakarra izango eta Tolosa guztiak. Nei esan diate benetako Tolosar batek beti jatea dula izaskuneko kroketa. Ba, nik ez dut. Larun bat baten kroketa jatea jun. Ba, jungoa, jungoa, maia. Egoitz. Kaixo. Kaixo. Ni hemen berriz, amai ezautzen zo. Bai, etortzea horbela. Erki, bueno, egoitz. Bueno, edateko berdina, ez da? Zuritoa. Zuritoa, baina mesedez. Txikia. Tamaina normalia. Tamaia horiak, eh? Goiz, eta jateko zer... Ni txampiñoia igual. Bea, nik ere txampiñoia. Hoi sanua dara esateko, txampiñoia. Esateko, esateko, baina da, gainean dauka urdai azpikoa gazta. Hau, ez dakitza, ez dakitza. Zosaino batean. Venga, guatzen jatea, eskerrik asko. Hau nola jatea? Hau arekin. Bai. Ondo zaitzeitzute, eh? Bai, mi esker. Nik uste eta xierrei ordezkati baiotela. Zalantzi dabe! Mesede! Nun ibilikoa, alboi. Ufa! Jasta, eh? Bueno, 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 aizu. Hau pintxopote potentia, eh? Bai, bai, bai. Hoain arte ez dizut esan, baina asier eta biokemen misio bat bete behar dugu. Baldima dakizu esan mesedez, mesedez, erregutzen dizut, Tolosako babarrun beltzak prestatzeko errezetarik goxoena zein den baldima dakizu. Asko jakin ez duzuk. Badakizu? Ba, gauza baterako txeko izut. Bida, ikusten duzu hau? Bai, babarrun bat. Bale. Babarrun hau, zorte ona eman dit beti danigan. Zuk misioa nola daukazun, zuri emate izut, eta honekin ingo duzu munduko errezeta onena, babarrun errezeta onena. Ikusiko, nik, bai, bai, bai. Mila esker, bai, bueno, deituko dizut zalantzi gabe. Dizu, placer bat, pintxokotea zurekin egitea. Oso gustora, beste nire lagun hori ez dakit nola ditzen da, nire gogoratzen. Oi, hartuta da, kau, ja. Oi, ja, ez nahiz erroretaz gogoratzen da. Mila esker. Ez da, ez da, erroretan. Bueno, Andoni, eongo, geha? Bai, deituko zaitut. Venga, adio. Bai, bai, bertan nagoia da. Pote? Jakin daiteke non sartu zinen atzo? Bueno, goizean komentatu nizun, sexu entrenamendu saioen kontu hori. Bai, eta? Ba, begira. Kaixopitxin.comen sartu nintzen eta Tolosako neska katxarra batekin geratu nintzen. Eta berarekin pasaduzu gau guztia niri misioan bakarrik utzita?
Bueno, sentitzen dut. Burutzea lortu duzu? Dieta ala misioa. Dieta garbi dago ezetz. Misioa. Bara. Ona, Tolosako babarrunik goxoena. Bote, ez genuen babarruna topatu behar, errezeta baizik. Eta babarrun hori ez da beltza, gorria da. Baizea, babarrun hau beltza da, zenbat apustu. Milko hau, bueno, zurra kitatzeko momentua iritsi da. Zer mozuntza izue? Itxo, bote. Babarrun hau, txuria da. Txuria? Bai, txuria. Josema, ondo begiratu, mesedez, babarrun hori gorria da. Ez izango da gorria, beltza da. Txuria dala, zema da bostu.